Gu oarsoarrak egitasmotik gatoz, oarsoaldean gauzatzen ari den egitasmotik, eta bueno, egitasmo horrek parte hartzaile edo eragile ezberdinak biltzen ditu. Batetik, nire ezkerreta dago Nekane Artola, gurasoen edo guraso multzoaren ordezkari bezala, eta eskubitara Elena Mendia ikastetxetako ordezkari bezala, eta ni neu norabait udalen edo ordezkari moduan, ez? Jose Luis Agirretxe naiz ni. Oarso irriak aurrentzako aisialdi ezitzaile euskaldun eta parte hartzailea egin nahi duen egitasmo bada. Egitarau bat, herrietan egitarauak osatu nahi dituen egitasmo bada. Eta, bueno, hasiera batean, udalek bultzatu genuen egitasmo bat izan zen, baina berehala hasi bezin proiektu konturatu ginen proiektu oro hartzaile bat zela, ez? Eta ez zela aisialdiaz arduratzen, edo ez zela aisialdia bakarri, baizik eta herrigintzako proiektu bat zela, ez? Orduan, bete-betean ikusi genuen guk hor egon beharra, ez da? Hasieratik ikusten genuen aldaketa baten beharra, bai, gure seme-alaben aisialdi ereduan eta proiektua aurkeztu zigutenean, bueno, esan genuen, bueno, hau da behar duguna. Orduan, etorkizun hobe baten bila edo, ba, bueno, sartu ginen egitasmo honetan, eta gure seme-alaben aisialdi hori beste modu batea, ez, ikusten dugulako eta beste modu batea gauzatu daitekelako. Eta, bueno, dara magun bi hiru urtetan ala izan da, nahiz eta, bueno, pausoak txikiak izan, baina, bueno, gauza nahiko politak atera dira. Ikastetxen puntutik edo, ba, esango nuke, Josu Luisek esan ditu hiru puntu horiek ez, euskalduna, parte hartzailea eta ezitzailea esan dugunean, ba, gure hezkuntza, bueno, ikastetxeko hezkuntza proiektuarekin bat ditzetulako, ez gu personan hezkuntzan ari gean, edo gu persona ba, jantzi edo lagundu gaitasunetan, eta baitaren nahi dugu persona arduratsuak ez etorkizunean edo momentuan ere ba, gizartearen aurrean ba, erantzule eta lan ingutenak ez. Orduan, hau da, bueno, ikastetxeak batzutan urertu ditzakegu, eremu itxiak bezala edo irekiagoak. Ba, guk nahi genuke behintzat ikastola eta ikastetxeak zabalik egotea, non herritarrek badute lekua bertan eta gu ere bagoaz eta parte hartzen dugu herriek hemenetan. Eta hori da albideratu diguna, oarso herrien proiektua, eta hortxe gaude, lau udalerritako ba, familiak, udalak eta ikastetxeak hori bultzatzen eta ilusio handiz aurrera eramaten. Herriko baliabideak erabiltzen ditugula, osea herrian badaudela baliabide pila bat, bai pues, arkitektonikoak, bai persona, ez, personak, eta ez garela konturatzen, ez, altxor ditugun, zer altxor dakagun horre, ez, eta herriko baliabideekin gauza pila bat egin daitekela, ez, kanpotikan, bueno, kanpotikan ere behar bada, behar du, baina herrian dena, normalean, herri edo auzotan dena daukagu, eta hori erabiltzen ikastea, ez, edo hastea, edo, bueno, hori da neustez bat importantea. Gero nik beste bat erantxiko nuke ja, gizaki mailan eta nolabait batez ere aurrei begira, baina baita helduei ere nolabait sujetu aktibo izatea herritarrak ez da, eta bueno, geroan ere ala izatea nahiko genuke, eta gizar nolabait sujetu aktibo diren neurrian beraiek esango dute herri horrek ze behar duen, herri hori nolakoa izatea nahi duten, eta pixka bat hor dago klabea, nolabait jendeari galdetzea, aurrei galdetzea, zer falta den, nolako izan behar duen, ez dakit parke batek, edo zein ingurunek, eta parte hartzea jendeak horretan, ez, hori erabakitzen eta hori gauzatzen, hori forma ematen. Eta, bueno, hainbat proiektu ere horrela izan dira, aukera izan dugu, ez, ikastolan ere horrelakoak egiteko, eta, bueno, ba, hasieratik esan duguna, euskeraz, euskalduna gara eta proiektu hori ere, garbi dakagu ze horre konturatu geha azkeneko urte hauetan bai parte hartzeari buruz eta baitare euskarari buruz gure gizartea oso erlajaturik dagoela. Eta orduan, bueno, ba, kidek esan duten ari da hori izango nuke. Okay?